Kaixo, egunon. Kezkatuta nago. Azken aldian semea oso triste dago, lagunek lodia dagoela esaten diotelako. Ea ba, zuzeintzara, nola izena duzu? Nork esaten dizu lodi zaudela? Nire lagun honenak esaten dit, nereak. Gauza bat egingo dugu. Kontatu zer jan duzun gaur. Gozaltzeko madalenak eta kolakaua. Gero txorixo bokata bat. Eta bazkaltzeko? Makarroiak eta hamburguesa. Eta gero bizkotxoa. Eta meriendatzeko? Pipa batzuk. Egingo dugu tratu bat. Nik esandako egiten baduzu, ez dizute berriro lodia deituko. Ados zaude? 5 aholku emango dizkizut. Kirola egunero egiten baduzu, asko hobeto sentituko zara. Goxokirik ez baduzu jaten, bazkaltzeko gogo handiagoa izango duzu. Fruta gehiago jaten baduzu, argaldu egingo zara eta horrela lagunek ez dizute barre egingo. Jateko ohitura batzuk aldatzen badituzu, zure gorputza aldatu egingo da. Pres bazaude, aitari emango dizkiot beharrezko jarraibideak. Bai,